Mila esker, gonbidapenagatik, usuek bidali zidanean, emaila irakurri nuenean euskara ala ezpata irakurri nuen lehenbizi, eta hortik segidan bere ala manifestura joan zitzaidan burua. 5 urtetik behin gutxienez manifestu bat idatzi behar da, nolabideko ekilibrio hormonal bat mantentzeko gorputzean ere ustez. Baina azken aurreko manifestuaren aurretik irakurtzeko poema bat ere ekarri dut. Ez dugu beti publikoa eukitzen poemak irakurtzeko, orduan gaur aprobetxatuko. Poema honek 2 izenburu dauzka, segun eta nun izenburu bat erabiliko dut edo beste bat. Lehenbiziko izenburua da berdintasunaren laudorio, eta bigarren izenburua da gaitz guztien zergatia. Gaur goizean bertan filosofoak goiz jaikitzen dirata, suizo bat eskatu du filosofoak gozaltzeko. Arrautzopil frantses arin batekin. Kolombiako kafea italianan borbor. Holandarra deritzen tamainako foliotan idazten du filosofoak, gereziondo japoniarrek udaberria iragartzen duten bitartean. Joan zen udan apenas izan zuen itsasoan bainatzeko aukerarik marmoka portugaldarren plagaren erruz. Kafe luze amerikano bat hartuko du bazkalostean, eta gero gato bask edo krema katalana hautatu ezinik entretenituko da pixka batez. Ziur bila direla etxean eginak, ezta, Txeko Andre? Entxaladila errusiarra eta pontxe rusoa bai, baina suizidatuz gero, bururatzen zaizkio metodo hobeak, elukez sekula erruleta errusiarra hautatuko. Filosofoa munduko hiritarra da, eta konbentziturik dago, nazionalismoa dela gaiz guztien jatorria. Orain bai, azken aurreko manifestua. Lehen zatia preparatu dirudi. Azken aurreko manifestua idatzi nahian, zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Aldarri egin beharrean gaude, aldarri, hitzak eta aditz taulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Manifeste bat idatzi nahi nuke, baina ex dit unten sistemak. Ezin dut ezetz idatzi, ez guztiak ex bihurtzen dizkit etengabe sistemak. Gurea hizkuntza ex tinto bat izatera behartu nahi balu bezala. Manifestua manifeste bihurtzen dit. Kaltea ez da handia, atzoko berbera da egia esan, eta beraz izan daiteke. Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado. Iraganeko izatera derrigortzen nau zuzentzaileak. Manifeste bat idatzi nazi nube baian ex dit unten. Gurina eta mermelada zabaltzen dizkit bizkarrean unten, eta nik ez diot utzi nahi, baina hala ere unten idaztarazten dit. Naiz eta ez diodan utzi nahi, baina hitza idazten dudanean ez dit unten, baian zuzentzen dit etengabe, baian nora joatea nahi du honek. Nola ausartzen da, enroinen izaera, neronen idazten ere ez dit usten, enroinen zuzentzen dit. Sasikume alakoak neronen izaera erdoilduz. Bidali egiten nau, ni eta gu bidali egiten gai ustet. Baian, desalojen el recinto. Baian, guk ez dugu ezer egin eta guk, zuek, sinetxaldezak ezue hau, posible OTE? Oteatzera behartzen nau orain horizontea zuzentzaile madarikatuak. Ba OTE, bai, OTE, baietz, oteatuko dudala oteatu beharrekoa. Origen, barka, horixe gai garela gu ere oteatzeko urruneko lurraldeak. Baian, ex dudala bizi nahi isolatuta, baian ez dudala eta ex dit unten idazten, eta dudala idaztera behartzen nau, dudalaren ordez, eta ondo dago la duda eta zalantza beharrezkoak dira badakit, baina heldulekuren bat ere bai. Zuez ez duzue uste, zuez ez zaudete ados, nola zuez, nondik atera da zuez. Kanala da Suez, kanala da, ETB bi, dudala zio, ETB bi zio, baina nik ez nuen idatzi nahi Suez, nik idatzi nahi nuen zuek. Suezen, Egipton dago euskararen etorkizuna ala, jala, ramala, eta nik idatzi nahi nuez, eta nuez ez baizik, eta nuen, nondik atera da intxaurra orain, intxaurrondo guztiak ez dira berdinak, baina intxaurra idazten ere ez dit unten. Quiso quizá usted decir instaura, zuzentzen dit intxaurra, instaura un nuevo régimen, intxaurraren lekuando el grajo, huela bajo, hace un frío del carajo.
Horrela ezin da joan, norberak nahi duen lekura la gripe, lekura la tos. Izan ere, lekura hitza josita ere ez dit idazten unten, ez bada lektura edo lokura, hitz interesgarriak biak, baina bai OTE, posible. Locura, la gripe, todo locura, la tos. Hau eromena da. No se encontró ninguna palabra relacionada con su búsqueda. ¿Quiso usted quizá decir romería? Eromena idatzi nahi nuen, ez? Erromeria. Manifestu, manifeste, manifiesta. Manifest, dubi da. Bat, idatzi nazi nube, dadaistek egiten zuten bezala. Baina ex dit unten sistemak. Bezala, agindu bada itxuraz. Bezala eta ex, beza atu ex. Musukatu zure bikote izandakoa beraz. Berandu izan aurretik. Hitzak eta zu zerorri zimurtu baino lehen. Aurka zen dit zuzentzaileak. Barka, aholkatzen esan nahi nuen. Eta bezalaren ordez bezala, zergatik musukatu behar dut inor hemen jende aurrean. Gogoak ematen badit izango da hori, ezta? Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado, azken aurreko manifestua idatzi nahian zuzentzaile ortografikoarekin borrokan, edo hobesan, azkean arre eko manifiesto idasi nadan dulce baile ortografikoarekin borrotan, aldarri egin beharrean gaude aldarri, hitzak eta abiz taulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Aldair, en fin, berrean laude, aldair, Inkas eta adif tabula kaldarrika txeko saxofon ja ora indika. Houston, arazo bat daukagu. Deskonektatu autozuzenketa, ez dakit nola egiten den. Autozuzenketa deskonektatua izan da. Garaia ez dago, sistema ez dago, sasoia ez dago, guk manifestu bat idaz dezagun pentsatuta. Autozuzenketa eta buruzidioa deskonektatuak izan dira arrakastaz.